Egunon, borondate honeko fededunok. Ongi etorri Jesusen deiari erantzunez, otoitzaldi hontan parte hartu nahi duzuen guztioi. Denok daukagu denon beharra izan nahi duguna izateko. Gizonezko eta emakume duintasun berean elkarri esku eman da, joan behar genuke bide berriak urratzera. Hori izan zen, Jesusen aukera eta erabakia, eta indar berezia sortzen zitzaion bihotzean, giza gaixotasun bakoitzaren aurrean. Ez da aski lege batzuk betetzea. Jainkoaren zuzentasuna da erabakigarria. Jesusen bide aukerak aztertu nahi ditugu, bere jarraipenean hasteko eta irauteko. Horixe egingo dugu. Zutik jarri eta otoitzari hasiera emango diogu kantatuz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, isilune sakon batean, jaso dezagun jainkoaren errukia, bekatariak garela aitortuz. Jesus jauna, eriotza betiko garaitzen duzuna, erruki jauna, erruki jauna. Jesus jauna, guri bizia emateko, gurutzean izinena, Cristo erruki, Cristo erruki. Jesus jauna, pobren zerbitzuan bizia ematera, gonbidatzen gaituzuna. Erruki jauna, erruki jauna.
dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita bestuko dugu. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonen. Denok? Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonen. Zainaldita eder zaitugulako, gora zu, bedenkatuak zu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonen. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita ahal guztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonen. Jesu Kristo jainko jauna aitaren seme, zuk entzen dozu mondoko bekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonen. Zu bakarrik santua Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argita. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonen. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, seme alabatzat hartu gaituzu maitasunez, eta argiaren seme alaba egin gaituzu. Egizu ez gaitzala inguratu gezurraren ilunpeak, eta bizi gaitezela beti zure egiaren argi ederrean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Kreazioari begira, dena bikaina ikusten zuen jakinduriako liburuko idazli batek. Dena heriotzez inguratua ikusten dute beste batzuk, beste pentsalari batzuk. Gorputzeko heriotza izaki guztien azken normala da, baina espirituaren heriotza pekatua da, kezkagarria, esango du San Pablo jakinduriako liburuak. El hombre es imagen de Dios y por ello destinado a la vida. La muerte no viene de Dios, sino del mal que tuerce el destino, nos dirá el libro de la sabiduría. Jakinduria liburutik. Ez zuen jainkoak egin heriotza, ez du atsegin bizitunak galtzea.
Izan ere, irauteko egin zituen hark gauza guztiak. Munduko izakiak osasungarri dira. Ez dute beren baitan pozoi hilgarririk, eta eriok ez du lurrean aginterik. Ileskorra baita zuzentasuna. Ileskor izateko egin zuen jainkoak izakia, bere izatearen iduri egin zuen, baina deabruaren inbidiaz sartu zen heriotza munduan, eta harenak direnek jasango dute. Jaunak esana, Eskerak honi jauna. goresten zaituten jainko, onik atera nauzulako. Denok berriz. Goresten zaitut ene jainko, onik atera nauzulako. Goratzen zaitut jauna, onik atera nauzulako. Etxaiein nire lepotik posten utzi ez dizuelako. Jauna erioleizetik atera nauzu, zulora jastear nengoela bizi berritu. Goresten zaitut ene jainko, onik atera nauzulako. Kanta jaunariaren fede dunok, goretsazuearen santutasunak gogoratuz, une baterako daren alzerrea, bizi guztirakoaren ongi naia, arratsean negarra da gurean, ozoiua goizean. Goresten zaitut ene jainko, onik atera nauzulako. Zuzenbidea ez da bat ondatzea eta txikitzea besteak bizi daitezen. Ondasun mota guztiak zuzen banatzea da, zintzo jokatzea, esango die San Pablo Korintoarrei. Una sociedad en la que no se da una justa distribución de toda clase de bienes no se puede atribuir la categoría de cristiano. Escuchemos a San Pablo. San Paulo apostolua Korintiorrei egindako bigarren tunetik, senideo. Gauza guztietan aberats zarete, sinismenean, hitz egiteko gaitasunean, jakintzan, denerako arduran eta guganako maitasunean, izan zaitezte aberats eskuzabaltasunean ere. Ezaguna duzue Jesu Kristo gure jaunaren eskuzabaltasuna. Aberats izanik behartzu egin zen zuenikatik. Bere behartzu izateaz, zuek aberaz izateko. Arazoa ez da besteak lasai egoteko, zuek larri gertatzea. Guztien berdintasuna bilatzea baizik. Une honetan, zuen ugaritasunak haien eskasia konponduko du. Eta egunen batean haien ugaritasunak zuen eskasia konponduko du. Honela, parekotasuna izango da nagusi. Liburu santuak dioen bezala,
asko bildu zuenak ez zuen sobera, ez da gutxi bildu zuenak ere urri. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gizakiaren ona eta askapena bilatzen du Jesusek mirariak egiterakoan. Beti garaipen itxurakeriak baztertuz. Evangelioak gizakiaren askapena hutsegin behar du. Berri ona beti. Hala erakutsiko digu gaur Jesusen jokaerak. Eskerra honez kanta dezagun, zutik jarri eta aleluia. Denok aleluia. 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 Jesukristo gure salbatzaileak ondatu du heriotza. Eta argitara atera bizia berri onaren bidez. Jesucristoren evangelioa, San Marcosen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus ontzian itsasoan beste aldera itzuli zenean, jende asko bildu zitzaion eta itsasertzean gelditu zen. Etorri zen sinagogako nagusietako bat, Jairo izenekoa, eta ikusi orduko oinetan ahozpeztu eta arren ari zitzaion. Alabatxoa azkenean daukat, zatoz eta ezari ez eizkiozu eskua gainean, senda dadin eta bizi. Jesus harekin joan zen, jendetza handia zuela ondotik estutzen. Bazenan, 12 urte haietan odol jario zegoen emakume bat, sendagile askotan ibilia, zituen guztiak horrela xautu zituena, eta sendatu beharrean, gero eta okerrago zijoana. Jesusen berri entzunda, jende artean joan zitzaion atzetik, eta soinekoa eukitu zion, bere baitan onela baizion. Soinekoa bederen ukitzen badiot, sendatuko naiz. Eta berehala odol iturria agortu zitzaion, eta sendatu zela somatu zuen bere gorputzean. Jesus indar bat atera zitzaiola oharturik, jendearen gana bihurtu zen berehala eta esan zuen, nork ukitu dizkit soinekoak. Ikasleak erantzun zioten, ikusten duzu jendeak estutzen zaituela, eta
nork ukitu nau diozu? Eta ingurura begira zebilen, hori egin zuenaren bila. Orduan emakumea gertatu zitzaiona jakinik, beldurrik haratan ahozpez jarri zitzaion, eta egia esan zion. Baina Jesusek esan zion, alaba, zure sinismenak sendatu zaitu, zoaz bakean eta osasunean. Oraindik hizketan ari zela, sinagogako nagusiaren etxetik etorri ziren esanez, hilda zure alaba, zertarako eman neke gehiago maisuari. Baina Jesusek esaten zuena entzunik, honela esan zion sinagogako nagusiari, ez izan beldurrik, zuk sinetz bakarrik. Eta ez zuen inor hartu nahi izan lagun, Pedro, Santiago eta Juan, Santiagoren anaia besterik. Iritsi ziren sinagogako nagusiaren etxera, eta hango zaratak, jendearen negarrak eta garrasiak ikusten egon zen. Gero sartu eta esan zien, zertarako zarata eta negar horiek? Ume hau ez dago hila, lo dago. Haiek ordea barre egin zioten. Baina hark dena kanpora aterarazi eta neskatxaren aitamak eta berekin zeramatzanak hartu zituen eta neska zegoen tokira sartu zen. Neska eskutik hartu eta esan zion, talitakum, hau da, ume, zuri esaten dizut, altxa. Berehala zutitu zen neska eta ibiltzen hasi zen. 12 bat urte zituen. Guztiak harrituta gelditu ziren eta Jesusek zorrotz agindu zien inork ez ezala jakin eta neskari jaten emateko esan zien. Jaunak esana, Kristau senideok, gaur jainkoak batez ere Jesusen ahoz onelatsuko hitzak esaten dizkigu, esan nahi dizkigu bihotzera. Ni nauzue biziaren jabe eta iturburu, eta nik bizia ematen dizuet, non nahi eta beti. Nik ez dut eriotza egin, eriotza modu guztien gainetik nago. Gauza bat da, hitz handi hauek, behin baino gehiagotan entzun eta jakitea. Eta behar bada, geure bihotza aldika behintzat ukitzeraino. Beste gauza bat da ordea, hitz handi hauen egia bihotzean grabatua eramatea. Hau da, heriotza modu guztien erdian ere, bizi eta bizipozaren esperientzia sendoagoarekin bizitzea, barrutik sentitzea eta jakitea, heriotz modu guztien erdian nagusitzen zait jainkoa. Konkretuago, Jesu Kristo gure jauna. Altxor bikain hau luzatzen dio jainkoak bere kreazio osoari eta bereziki bere gizaki guztioi. Eta kristauok aitortzen dugu
Jesusek gorpuzten eta osatzen duela altxor hori, berak ematen digula, bete-betean. Horregatik biltzen gara berarengana, orain bezala. Opari hori jasotzen gaurko evangelioko bi pertsonaiek laguntzen digute. Sinagogako buruzagi batek, Jairok, Jesusi bere oinetan auspezturik otoi eta arren eskatzen zion. Alaba hilzoria dut, zatoz ari eskuak ezartzera, senda dadin eta bizi. Gizon honek bere behar larri eta mingarrian guztiz apal eskatzen dio Jesusi. Ez dio exigitzen. Guk bizia eskubide oinarrizko eskubide gisa legez babesten saiatzen gara eta exigentzi bezala errespetu guztiarekin bizi nahi dugu, baina aldi berean gizakiok noiz nahi hankaperatzen dugu bizia, errazegi. Aldiz, Jainkoari Jesusen bidez exigentziarik gabe arren bizia eskatzen diodanean zer gertatzen da. Oraingoz galdera hortan utziko dugu. Jesus Jairorekin abiatzen da, alaba sendatzera, baina bidean jende asko dute eta tartean odol jarioz gaixo den emakume bat egokitzen da. Sendatzen ahalegin guztiak egindakoa da, bera, baina okerragora zijoan. Jesusi buruz esaten zena entzunik, jendartean atzetik joan eta jantzia ukitu zion, berekiko esanez. Jantzia behintzat ukitzen badiot, sendatuko naiz. Jende askok estutzeraino ukitu zuen Jesus, baina inork ez bizia erremediorik gabe galtzen ari zen emakume honek bezala. Bizia geurez daukagulakoan, biziari geurez eutsiko diogulakoan gabiltzan artean, ez dugu inoiz Jesus fedez ukitzeko asmorik izango. Beharrik ez dugu sentituko, ez gera ohartuko, ez dugu jakingo bera dela biziaren iturria. Eta Jesus oso sentibera da inoren fedezko ukiturik sentitzen badu. Ukitu hori sekretua izan daiteke, oso isilekoa, baina Jesusi ez zaio konturatu gabe pasatzen. Nork ukitu dit jantzia, galdetzen du. Inor ez da konturatu gertatutakoaz. Bai ordea Jesus eta emakume sendatua ere bai. Eta Jesusek isileko gertaera horren gorabehera guztia argiratu egin nahi du. Batetik, emakume honen fedea osatzeko. Gertaera horren gorabehera guztia azaltzeko. Emakumeak esan zuen, ukitzen badiot soineko muturra ere sendatuko naiz. Hori zan bere itxaropen guztia. Eta horretan gelditu zitekean, baina oraindikean falta zaio beste hau. Sendatu naiz bakarrik ez, baizik eta nork sendatu nau. Jesusek sendatu nau. Eta pauso hori emateko Jesusek argitaratu egiten du sekretuan gertatutako hori. Bestetik, Jesusek Jairoren fedea sendotu nahi du.
bere alabaren gana zijoan, baina geldialdi haundi xamarra egin dute bidean, eta Jesusek badaki Jairo tripa jaten egongo zela, bere baitan. Alaba hilzorian denbora alperri galtzen ari gara hemen, eta horretan abisua bidaltzen diote, hilzaizu alaba. Gorago galdera hau egin dut, Jainkoari Jesusen bitartez exigenziarik gabe bizia eskatzen diogunean zer gertatzen da. Eta Jairok esango liguke, nik eskatu nion eta azkenean alaba hil egin zitzaidan. Beraz, Jainkoa alda biziaren benetako iturria, erantzuten aldigu behar dugunean. Odol jarioz zegoen emakume horrek esango luke, neri erantzun dit, neri ez. Azken batean, maite ditugunak eta gu ere hil egiten gera. Eta honen aurrean, gure gizasenaren joera etxia hartzea da. Jairoren abisu emaileak bezala, zertarako eman neke gehiago maisuari, baina Jesusek hitz hauei kasurik egin gabe, sinagogako buruzagiari esan zion, ez izan beldurrik, zuk sinetsi. Guk ezinaren aurrean, heriozaren aurrean, etxia hartzeko joera dugu, ezinbestez. Jesusek bakarrik eusten dio, hitzari, ez beldurrik izan, zuk sinetsi. Jesusek ondo daki bere autoritate hori hango gehienek ez dutela aintzat hartzen. Eta berak badaki Jairok ere lanak dituela sinesten. Gainera, barre egiten diota Jesusi, neska hila ez baizik lo dagoela dionean. Baina Jesusek bereari eusten dio. Denak kanpora botako ditu, berari parre egiten diotenak, beraregan sinesten ez dutenak, kanpora botako ditu. Sinesmen apur bat bada ere dutenak, aita amak, bere ikasle jakin batzuk hartu eta alabari haien aurrean bizia ematen dio. Evangelariak esan nahi digu, Jesusek badu heriozaren kontrako autoritatea eta ahalmena eta salbamena. Hori sinesteko behar dugu izan emakume horren antzekoak eta Jairoren antzekoak. Azkenera arte eutsi geure fedeari. Eta nola ez dakigula Jesusek erantzuna ematen digu. Bere bidez Jainkoa beti agertzen zaigu bizi emaile, nonai eta beti. Egin dezagun gure fedearen aitortzen. Sinesten alduzue Jainkoa eta ahal guztiduna zeru lurren egilea? Sinesten du, Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik biztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde
gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Senideok, Jainkoaren hitz ederra entzunda, eskat diezazkiogun gure Jainkoari biziaren doainak gizon emakume guztientzat. Entzun arren jauna, entzun arren jauna. Elizaren alde, Jesusen berri onak eman dion biziaz posturik, pobreengana hurbildu dadin, bere laguntzaz eta solidaritatez biziaren mezua zabaltzera. Eska dezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Sufritzen duten herrien alde, gaixoen alde, gure hildakoen alde, Jainkoaren bakia goza dezaten. Eska dezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Gaixoen alde, bakarrik aurkitzen direnen alde, osasuna izan dezaten, behar duten laguntasuna eta hurbiltasuna goza ditzaten. Eska dezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Aldare honen inguruan elkartu garenon alde, Eukaristiak gaitza zapaltzeko indarra eman diezagun. Eska dezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Gure Jainko eta aita ona, biziaren eta ontasunaren iturria, zuregandik dator on guztia. Emaguzu bizitzeko poza, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zabalotoi jauna,
Senideok egigun otoiz Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Eta bizakiak salbatzeko. Oi jainko, sakramentu ezaugarrien bidez, bere betera eramaten duzu gure erospena. Egizu, gu guztion zerbitzuak gai egin gaitzala, zure doain santuak hartzeko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jauna galdazkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. Egoki da, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zuk bakoitzari eta nori bere orduan ematen diozu dagokiona, eta zeure Eliza miragarriro zaintzen duzu eta zuzentzen. Zuk beti diarduzu Espiritu Santuaren indarrez Elizari laguntzen, gutako bakoitzari. Uste ona beti zugan jarririk, estualdian etengabe otoitz egin diezazun, eta pozaldian eskerrak eman, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu, santu, santua, iremos jainko jauna, zerurra beterik dauzka zure diztira, Osana zeruko jenetan, bedeinkatuak jaunaren izenean datorrela, Osana zeruko jenetan. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna,
zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur, Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure itasantuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virgina doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorentz zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jainkoa alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zerueka zarena, salko izan bedi zure izena, etor bedi zure regua, egin bedi zure naia, zerua bezala gure gabe. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sen. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizue, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari, ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. Emaiozue elkarri jaunaren bakea. jaungoikoaren bildotza,
Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Hona hemen Jaungoikoaren bildotsa, munduko bekatuak entzen duena, eta Jainkoa beti bizi emaile dugula erakusten diguna. Zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esatzu bizpat eta sendatu naiz. Eskerrak eman jaunari, bere betiko errukia handia baita. Denok. Eskerrak zeman jaunari, maitu handia Bere betiko errukia. Jainko da indartsu, Jaungoikoaren beso azkarrak nau altxatu. Ez naiz hilko ez bizi baizik, jaunak eginak nahi nituzkenik adierazi. Eskerrak eman jaunari, maitu handia bere betiko errukia. Eskerrak zuri Jainko jauna, nire entzule ta salbatzaile zaitudana. Horra giltzarri da jarria, etxegileek baztertu zuten horparria. Eskerrak eman jaunari, maitu handia bere betiko errukia. Jainko jaunak du egin hori, guztia gure begien harrigarri. Egun hau jaunak egin digu, guztioi postu ta jarraitzea dagokigu. Eskerrak eman jaunari, maitu handia bere betiko errukia. Egin dezagun otoitz.
Eskaini eta hartu dugun opari santuak bizi berri gaitzala, jauna. Maitasunean etengabe zurekin bat eginik, beti iraungo duten fruituak eman ditzagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Hartu ditugun Jesusen gorputz odolak bizi berria eman digute. Jesus beraren bizia eta aitaren nahi salbatzailea eman bai digute. Bizi berria sortuko alzaigu gaur, Jesusek sendatu duen neskatoari bezala. Zuen uste ona ez dadila inoiz itzali, eutsi itxaropenari, nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jainkoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren